ibilbide horri bat marratu behar, marrastu behar dugu gizasku biden urraketak sekula berriro herri honetan ez gertatzeko baldintzak jartzeko. Gure arlotik lan egingo dugu preso dauden pertsona guztien eskubideen errespetua bermada din, pertsona guztien errespetua. Eskatzen dugu kartzela sistema propio bat antolatzeko kapasitatea pertsona presoen duitasun eta eskubideak babestuko duena eta bergizarte eratzea askar eta eraginkorra di zuzenduta dagoena. Politiko berri batean gaude eta egoera honek esigitzen ditu instituzio berriak. Justizia, gartzela eta polizia seguritate alorretan egitura berriak behar ditugu giza eskubideetan inspiratuak. Berrezarri nahi ditugu pertsona guztientzako eskubide guztiak Euskal Herri osoan. E, ez da bakarrik salatzeko garaia. Ez da bakarrik garaia esateko zer dagoen txarto. Eldu da garaia esateko zer egin nahi dugun positiboan.